Epa lagunok ongetorri Lastatxapelen kanalera, ongetorri demo berri bat frogatuko dugun atal honetara, kasu honetan hiriak ere ikitzeko joko bat, kasu honetan Roman Triumph honekin, noski hau badaukagu gure desio zerrenda, baina tira, ikusiko da noiz erosi dezakedan. Eta barkantuan izan da Blitz jokoa izango dugula ere, ikusten duzu moduan, erromatarrez aparte, mitologia apur bat dagoela dirudi, hor hidra bat, hor erentzu bat, beraz, amen. Pentsa gauzatxoak hobetu lertzen, partia. Vale, honekin. Vale, men. Eta hasiko ganez eta bar, hemen. Txapel iria. Borrokak izataren ez dakit oso gogoku izango dudan joko hau, eta ez ere hiri sorkuntza baldin bada, nahiago nuk izango balitxapur gehiago Cities Skyline moduan, eta bar. Baina tirez gaude hemen ere txarto jartzeko moduan. Imperioak bere erreinu handiagotu behar du, eta orduan misio kritiko bat egin behar dugu. Iparraldera jau behar dugu, eta mugetan asentamentu berri bat jarri. Ez daukazu soilik eraiki eta zure hiria gobernatzea, baizik ere bere hiritarrak babestea barbetarik kasu honetan. Hidrak ere daude, baina beno. Oraingo zoritxiko dugu alde batera. Nein behar dugu arrok handiak eta burni minerala dagoen tokian. Zer da? Jarri dezakegu. Hemen ura ere gertu daukagu. Vale. Gertuagotik ikusteko. Eta alde batera eta bestera mugitzeko. Abiadura. Bueno, erabakitzeko zein abiaduratan egin eta betikoa. Hor, zenbait jende izango genuke honor. Iparraldeko hiri honetara etorriko dira jendeak hilabetero, eta etortzen den jendea hiriaren kargarritasunaren araberakoa izango litzateke kasu honetan. Beraz, jokoak eta horrelako gauzak baditugu,
Gauzatzu gehiago. Etxeak. Bale. Zero baldin bada, eraiki etxe gehiago. Etxerik gabeko hiri bat, jende gutxiago erakarriko du. Bale, zoriontasuna, lasaitasuna eta bueno. Ondo daukagu, mitartean dena ondo. Errekurtsoak. Bale, hor, errekurtsoak. Bale. Bideak. Bale, hor egin behar ditugu gauzatzen. Bizi, jarriko ditugu bideak, geldi. Planifikazioa. Izateko apur bat eredu moduan. Hemendik errestasun handiagoa izateko. Ez. Ez. Etxe bat. R teklarekin aldatu aldugu. Aparte behar dugu eiza gauzatzak. Industria. Alejanaria. Bale, agian. Vale. Egurra mozteko. Hemen esaterako. Eta berorako ere
egurra behar dugu. Ongi. Diseinu aldetik esan daiteke polita dela, eta hor daude egurra eta osatzen. Hor harria batzeko. Bai, hobeto harria lenda bezik kasu honetan. Egurrare bai, 26tik 6 eta 8tik 2. Hor esaterako. Bale. Arrara iten zen edo izan goitzen. Geldituta genuelako gauzatzen. Horrek zentzua dauka. Denboren ere oso ondo dago.
Hiru pertsona gehiago. Bueno. Jarri du apur bat abiadura gehiago. Vale. Almazen bat eta lau baserri. Jarri dezakegu. Tako bat. Eta hor. Eta behar dugu eta hau. Hor. Vale. Jarraitu ezagun. Abiadura gelditu eta bar gauzatzuak ongi prestatu ahal izateko beti onuragarria izaten da. Eta etxe guztiak gainera ez dira berdinak, beraz ematen di apur bat ezberdintasuna beste joko batzuekin alderatuta. Bueno, berandu konturatu nahi sarria hau kendu ahal izango genukela lehendabizi. Bueno. Agian beharko dugu egurra hor. Orduan izango da Vale, gauza batzuk demoan ez daude sorkuntza. Jarri dezakegu hor.
Academia. Izan beharko da hau. Horra esaterago. Garrido apur bat abiadura. Vale, hor. Izate apur bat orden gehiago. Vale. Reserva bat. Industria. Reserva bat. Bueno, jar dezakegu. Delako
Hor. Ladrillo fábrica. Hori da industria gunea, hor. Itxaron. Vale. Egingo dugun ere. Hemen gaude gasolina. Bota.
zen? Orduan... Beno lagunok, hau izan da apur bat deme honen ikuskizuna, espero du gustatu izan zaizua eta hurrengoan gehiago. Agur!